Iñaki, zorionak Euskaldun txapelketa irabazi ez 27koetan. Bai, eskerrik asko. Sorpresa. Bueno, depende de noretzat. Sorpresa izan da nontzat, nik uste zure urte hasiera. Bai, niretzat ere bai. Ez nuen espero maila honetan egotea eta maila manduta, así que posik. Bi garaipen, Euskaldun txapelketako bigarren postua, ez da bateren maitza makala, orain udari begira, da, supongo maitzak gorago izatea espero ezula. Bai, ze azkenean unibertsitatearekin eta maiotarekin nahiko estres handia eduki dut eta orain bukatzen dela, agian estres gutxiago eduki, lehendakariko lasterketak disputatu eta maiota alde batera utzi eta lasaiago korritu agian. Nola sentitu zara, azken hilabetean, ze maiatzean egia da beheraka jun zinela pixkat, baina orain goraka berriz ere ekaina oso ondo inezu. Itota, azterketekin eta entrenamenduekin oso itota, eta ia lo egin gabe. Zorionak. Eskerrik asko.